Eusko Alkartasunan ideologiak hiru ardatz nagusi dauzka. Bat, nazional ikuspuntutik ez da, estatu baten sorrera, 7 lurralde izango dituen estatu bat, eta Europaren barruan egongo den estatu bat, ikuspuntu sozioekonomikotik gure apostua edo gure identifikazioa sozialdemokraziarekin dago, sozialdemokraziarekin horrek dakarren kontrako taldeko danarekin. Gure ustez, sozialdemokrazia izan da mundu mailan justizia sozial gradurik altuena bermatu duen politika soziala, eta baita, autokritika eginez, agian, Europako ekialdeko komunismoa eta sozialismoaren jaitxiera izan zenan, edo jauzera izan zenan, kapitalismoa nagusitu zen papel hori konfrontatu ez duena, edo eta modu batetan baita sozializatu edo humanizatu duena puntu baten kapitalismoa. Guretzat, eta hori argi izan ez da, alderdi sozialista batek, bere burua sozialdemokratatzat jotzea, guretzat hori ez da positiboa, zein ikusten dugu, eta oso argi ikusi dugu, Zapatero bat izan dela Espainia mailan murrizketak hasi dituen alderdi bat, eta orduan, zentzu horretan, alderdi sozialdemokrata baten ordezkaria ero nagusia, ez da? Baina gure eredua Euskal Herrian askotan izan den bezala beste eredu batetan dago eta beste adibide batzutan. Europako iparraldeak markatzen dizkigun irizpideak, momentu honetan adibidez Islandian bertan ere aldaketa bermatzen ari dena eta aldaketa ematen ari dena alderdi sozialdemokrata bada, eta guk uste dugu Euskal Herriaren izateko moduarekin askoz ere hurbiltasun gehiago dagoela eredu horiek. Zentzu horretan, ikuspegi sozialdemokrata bat daukagu arlo sozioekonomikoan, eta gero, betidanik ere argi izan duguna, giza eskubideen defentsa izan da historikoki gure ardatzetako bat. Giza eskubideen defentsa arlo desberdinetan eta edozein izan da ere sufritzen duenak. Adibide, ikuspegi politikoen gainetik eta interes politiko edo konkretuen gainetik.